Hauxe hitza Maialen, 9ko txikian bertsoa osatzeko. Sua. Sua da 9ko txikian bertsoa osatzeko hitza. Ura asmakizuna, omoa bilisena, bazun intentzioa bazuen sena. Biarrik elkar jota, txispa bat aurrena. Asmakizun haundina, mendetan barrena. Sua da problema, zenbait basorena, edo jakidena berotzen duena. Eta bi begiradek sortzen dutena. Eta bi begiradek sortzen dutena. 9ko txikian bertsoa osatzeko gaia hurrengoa. Sua. Pospolu batek pizten badu lehen ditxa, gero bota sastraka eta zumitza, tximinitikan gora doa bere gisa, baina neretzat sua, dugu berso gintza, bersoa balitza, su baten baldintza, pizt dezagun hitza alaituz bizitza, hemen su horren bueltan dantzan gabiltza, hemen su horren bueltan dantzan gabiltza.